Kirikiño eta patinete magikoa. Bazen behin, basoaren ertzean bizi zen triku txiki bat, bere izena Kirikiño zen. Kirikiñori asko gustatzen zitzaion historiak asmatzea. Zuhaitz baten azpian eseri, koadernoa zabaldu eta hitzak dantxan jartzen zituen. Egun batean basotik jaitsi eta Bilbora iritsi zen. Santutxuko kaletan barrena ibili zen. Umeak jolasean ikusi zituen, zein ondo pasatzen ari diren, esan zuen. Baina adi entzun eta kezkatu egin zen. Ene ez dut euskararik entzuten. Banku batean eseri zen. Han, Kontxa bere lagunarekin topatu zen. Kezkatuta nago, esan zuen Kirikiñok. Nire bai, erantzun zion Andrak. Ez zen erraza, euskara debekatuta zegoen, baina beldurra baino handiagoa zen ametsa. Eta zerbait egingo bagenu eta umeak euskaraz bizitzeko leku bat sortuko bagenu. Isilean elkartu ziren Egoialde izeneko baserrian pixkanaka jende gehiago hurbildu zen. Eta horrela sortu zen Kirikiño ikastola, umeak, hitzak eta irribarreak batera hasi ziren. Urteak pasa ziren, 1988an ibilaldia Bilbora etorri zen Txurdinagako kaleak euskaraz betetzera. Euskara kaleetan izan zen gero, eta ume gehiago zeuden ikastolan, horregatik Santutxutik Txurdinagara joan ginen. Ikastola handiago batera, oraindik ez da nahikoa, Bilbo handia da. 2026an berriro dator ibilaldia. Eta oraingoan, Kirikiño patinete magikoan etorri da, harin Bilboko txoko guztietara. Prest zaudete? Bai! Eta guztien batera esan zuten. Ibil, euskara gehiagorekin eta gehiagotan. Kirikiño ume guztien laguntzaz mundua euskalduntzera joan zen. Ala ez bazan, zar dadila galbazan eta irten dadila Kirikiñoko ikastola.